Egunka uso elkorretako inguruetan, Itzaltzuko bardoaren. Nork ez du Orioko bardoa Itzaltzuko bardoarekin parekatu. Nork ez du Benito gure mendeko gartxot bezala ikusi. Lertxundik abestu dio gure epikari. Bera izan da Euskaldunon ibilera eta zorigaitzei ahotsa jarri dien trobadorea. Ni epikaren bila hasi nintzen, kantu asko ezagututa gero, liburuetatik, kontatu nintzen epikaik ez genuela. Eta esaten dut, nola, gu bakarri beti bizi izan dukea amodio eta txoriekin eta ez dakiz zer, oso modua ingelukor edo borrokare indugu noiz baitz, ez? Herri honetan, ez? Eta, gu erresuma baginen, erresuma horri eazo egin zioten, borroka egon ziren, eta gero, nola baiteko, berreskuratu nahian ere ibili ziren. Eta Gaskoek esaten zuen teorietako bat zen, agian hain esperientzi txar eta makurretatik pasa ondoren, nahiago izan zuela Euskaldunak praktikotasunaren alde, nahiago izan zuela igual ahaztu iragan hori dena. Eta orduan ni buru eta belarri pixka bat hortan sartu nintzen da, nik izaten dut, nik ingo nuke guztua monografiko bat ez, kantu epiko egin eta bar. Alta Bizkar Itzaltzuko bardoari disko bikoitza izan zen lan guzti horren emaitza. Disko kontzeptuala, atmosfera berezia duena. Gaiten soinuak Orreagako batailaren oihartzuna dakarkigu, lantza eta ezpaten borroka. Gartxot, Itzaltzuko bardoari egindako kanta ere badakar diskoak. Zer nahi du, koblari? Gogoratzen nau bero horrek? Zuberoa Benitoren beste mugarri bat da. Ez dok amairun zegoela dagoeneko abesten zituen Maria Solt, Jaun Baruak edo Atarratzeko Gaztelua bezalako kantak. Baina Zuberora egindako bidaiak eraldatu zuen Orioko artista. Ligi herrian eman zituen 2 asteek hain zuzen ere. Non hartuko ostatu eta Zuberako kantagintzako izenik handienak biltzen ziren etxean. Eta antxe, eta nik gitarra teatzean, espainola du, espainola du kantari bat espainola esaten zuten eta bar. Eta antxe biltze ginen eta haute ginen kantuz eta bar. Eta nik Atarratzen kantatzen, eta denak, ze kantu dukau. Ez zuten ezagutzen. 16. mendeko kantua, Atarratzen jabe egian, ez zuten ezagutzen. Eta horren zen liguratua. Erabat liguratua. Sentimentuz kargatua eta nire bide guztia egin nuen, pentsatuz nik nolabait lurralde honi edo herrialde honi erantzun bat eman behar diot. Oi Zuberoa, bizitzaren ametsa, negarra da gitsakonki, irison. Euskal epika, Euskaldunon borroka jorratu nahi izan zuen Benitok. Baina ez dio sekula Euskaldunon beste epikari uko egin. Kostaldeko herriaren bizitza, itsasoren epika, beti egonda presente Benitorengan. Horren adibide, balearen bertsoen moldaketa. Baina bitxia bada ere, bere kantagintzan itsasoak leku urria izan du. Zergatikote? 1900 lehenengo urtia. Jende askok esan zian, ezu itsas ondokoa izan da, nola dago hain presentzi gutxi itsasoaren azue kantuetan? Eta zen, ni beti hain izen Xuberoakin, edo Orbaizetakin, edo Riberakin, edo ez dakizenekin, eta beti hain izen epikoak egiten, edo beti hain izen beste gauza zeak egiten, ez? Eta egia da, nik itsasoa egunero bizi eta gustatu eta sarkorra egiten da, baina ez nuen sentitzen igual kantatu beharra, gure ez duzu. Askotan, ama asko maitu duzu, asko estimatzen duzu, iziarri guzen zizu, baina ez duzu kantatzen. Zazpimendeko gauean gaude, gure lore. Nik oso umetatik guztien dituen itxasontzigor herrion barna atea zen, itxasua zikoa zilaik, eta nik beti, guazen naiz, oso umean izela, badiko azti, burtatuko aldia. Marina ere galduak espalire, epika hori tarten, edo nolabait esateko
tragedia kutsu hori, ez, gu bizitu dugun edo ezagutu dugun hori gabe balitz, agian ikusiko nuke postal baten moduan igual. nasi Xaketaularen Zer nik uste Benitorentzat itsasoa oso garrantzizkoa da, Euskaldunentzat den bezala. Euskaldunentzat ere itsasoa oso garrantzizkoa da. Eta gure epopeia, hain zuzen lehen epikaz mintzatu gara, baina gure epika, gure epopeia inun baldin bada itsasoan da. Zasi